Alokairuaren prezioa maksimo historikoetan dago Euskal Autonomia Erkidegoan. Jaurlaritzaren azken datuen arabera, 10 euro metro karratu eraikiaren langa jada igaro dugu. Eta, batez beste, alokairua dago EAen 757 eurotan hilean. Datu horiek, Jaurlaritzaren etxebizitzaren euskal behatokiak ematen ditu, oso datu garrantzitsuak dira ezagutzeko etxebizitzaren prezioaren bilakaera eta bereziki alokairuaren kasuan. Ondoren, etxebizitza politikak eraginkorki hartzeko. Eta ikusiko dugu Madrilgo lege hurbilarekin, Madrilgo etxebizitza lege hurbilarekin, datu hauek gero eta garrantzitsuagoak izango direla. Ze etxebizitzaren prezioaren bilakaeraren arabera, izendatu ahal izango dira area tensionatuak, egingo dira erreferentziazko prezioen indizeak eta abar. Beraz, datuak izatea eta datu onak izatea oso garrantzitsua da alokairuaren kasuan. Hemendik bertan salatu nuen Jaurlaritzak duela urte terdi, zeuzkala bi inkesta etxebizitzaren prezioen bilakaera ezagutzeko eta alde batera utzi zuela bat. Ja ez du eguneratzen OFIN izeneko inkesta. 1994tik bageneukan datuak eguneratzen, oso datu interesgarriak ziren eta nahiko bilakaera osoaren argazki panoramiko bat ematen zigutenak, eta erabaki da bapatean OFIN inkesta hori eguneratzeari, ezta? Zeren ordez, emal inkestarekin jarraitzearen truke. Emal hasi zen 2016an, OFIN hasi zen 94an, esan bezala, eta hor 5 urte egon dira biak aldi berean ematen eta lantzen. Jaurlaritzak esaten du emalek ematen dituen datuak errealagoak direla kontratuen fidantzetan oinarrituta daudelako, baina egia dena da, kasualidadez edo ez, 2016 eta 2021 bitartean emal inkestaren arabera alokairuaren prezioa EAen igo dela 13% eta OFIN inkesta erabilita igo dela 25%. Eta kasualidadez edo ez esaten nuen, ze justo emaitza garestienak ematen zituen indizea utzi dugu alde batera eta ja ez dugu eguneratzen. Beraz, esaten nahi nintzen bezala, datu hauek guztiak oso garrantzitsuak dira eta hau aipatzen dugu, zeren eta emal inkestan ere, alegia Jaurlaritzak manejatzen dituen datu ofizial hoien inkestan, iez egiten zaigu fenomeno bat. Ez gaude datuak ematen fenomeno bati buruz, gure ustez oso garrantzitsua dena etxebizitzaren alorrean, eta legebiltzar honetan, gutxienez legealdi honetan ikutu ez dena. Eta da, gelaka egiten den alokairua. Logelen alokairua, eta baita ere berralokairua, subarriendo delakoa. Hoiei buruz ez dauzkagu datuak. Zergatik? 2015ko gure etxebizitza legeak, bere 54. artikuluan, esaten du, gauza bat oso interesgarria, eta da, etxebizitza alokairu bakoitzaren fidantza jarri behar dela Jaurlaritzaren eskutan, eta Jaurlaritzak gordetzen du, bukatzen denean kontratua, itzultzen dio alokatzaileari berak itzultzeko maizterrari, ezta? Hori da, prozesua interesgarria da, zeren eta horrela Jaurlaritzak jasotzen ditu datu errealak alokairuarenak. Baina gertatzen ari dena da, gelakako alokairuen fenomeno honetaz, ez dakigula ezer. Ez direlako fidantzak jasotzen. Edo, hobeto esan da, zehazkiago esan da, jasotzen direnak oso gutxi dira, errealidadean daudenak baino. Zergatik, artikulu horretan, aipatzen delako, Ley de Arrendamientos Urbanos, Espainiar Estatuko legea, eta egia da, lege horrenpean egiten diren gelakako alokairuek uzten dutela fidantza Jaurlaritzaren eskutan, baina, esan behar da baita ere, gelakako alokairu gehienek izkin egiten diotela lege horren aplikazioari eta beste lege batenpean ulertzen direla edo kokatzen direla, eta da kode zibila. Kode zibilaren 1554 artikulua okerez banago, eta hurrengoetan zehazten da alokairua baita ere
baino ez etxe bizitza iraunkor batena, baizik eta beste motatako gauza baten alokairua. Eta asuntoa da jurisprudentzia badagoela bi lege hoienpean ulertzeko gelakako alokairuak. Beraz, nolabaiteko nebulosa juridiko bat dago gaiaren inguruan, arazoa da, gure ustez, nebulosa horren aurrean, Jaurlaritza ez dagoela ezer egiten, eta gure ustez, gutxienez, ondoren politikak eta jarduerak proposatzeko, lehenik eta behin ezagutu beharko genuke gertutik fenomeno hau. Eta horretarako ekarri dugu legezbesteko proposamen hau gaur hona. Zenbat gelakako alokairu daude EAen gutxi gora bera? Nahiko zaila da jakitea, hain zuzen ere, ez dauzkagulako datuak, baina aurreko batean Mario Joldi etxebizitza plangintzako zuzendariak esan zigun guk eskatutako agerraldi batean, oraintxe bertan Eusko Jaurlaritzak bere eskuan dauzkala 118.000 alokairuko kontratu. Eta 118.000 hoietatik, zenbat dira gelakakoak? 154 bakarrik. Oso gutxi dira Jaurlaritzak bere eskura dauzkan kontratuak, eta beraz, hain datu gutxi izan da, logikoa da, emal inkestan ez sartzea datu horiek ez dutelako ematen, nahikoa datu egoki, ezta? Kontua da, errealidadeak oso datu ezberdinak ematen dituela. Errealidadea zaila da hemen ezagutzea, baina egiten badugu ariketa azkar bat webgune ezagun batean sartzen, alokairuak eskaintzen dituen webgune ezagun batean sartzen, atzo sartu nintzen Idealistan, esate baterako, eta EAE osoan 1.533 pisu daude alokairuan, osorik, gehi beste 760 gelaka alokatzen direnak, eskaintzan, oraintxe bertan. Akaso ez da izango oso argazki zientifikoa, behar bada aldatzen da garaiaren arabera, denok dakigulako hemen gelakako alokairu asko ikasleen inguruan eta baita ere ematen dela. Baina, ikusten bada, erlazioa zein den, batzen baldin badira biak, guztira dira 2.993 eta horietatik 760 dira gelakakoak. Alegia, eren bat, alokairuan eskaintzan gutxienez eta web atarik jakin horretan, algo hartu behar da kakotx artean, dituzuen kakotx guztiekin, baino, eren bat, gelakakoak dira. Eta Jaurlaritzak bere datuetan dauzkan, gelakako alokairuen kontratuak dira, 118.000-tik 154 baldin badauzka, bakarrik dauzka 0,1 bere kontratuen artean, guztien 0,1 da gelakakoa. Eta web atari ezagun batean eskaintzan, alokairuan dauden etxe guztien erena dago gelaka eskaintzen dena. Beraz hor dago, segurazki ezin dira hartu, esan bezala, modu zientifikoan datu horiek, baina bai dagoela hain ezberdintasuna handia, argi dagoena da, izkin egiten diola errealidadeak Jaurlaritzak eskuartean dauzkan datuei. Eta, hain zuzen ere, horretarako ekartzen dugu guk gaur ona, legezbesteko proposamen bat, eskatzeko Jaurlaritzari kontrolatu dezala fenomeno hau. Kontrolatu ez dugu esaten mugatzearen zentzuan, baizik eta ezagutzearen zentzuan. Akaso mugak ondoren etor litezke, baina lehenik eta behin ezagutu beharko da fenomenoa, nolakoa den, ze tamainakoa den, ze bilakaera daukan, eta abar. Eta horrezegatik eskatzen duguna da, Eusko Jaurlaritzak derrigorrez eskatzea gelaka egiten diren alokairuen fidantzak. Eta horretarako beharrezko aldaketa normatiboak egin ditzala. Guk badakigu Jaurlaritzak ezin duela derrigortu, oraintxe bertan, dagoen legediarekin, gelaka egiten diren alokairu guztiei fidantzak jar ditzaten. Ze kode zibilaren pean egiten diren gelakako alokairuetan, ez dago derrigorrez fidantza jarri beharrik. Baina denok dakigu hemen ere, naiz eta kode zibila erabilita, gelakako alokairu guztietan, edo gehienetan,
fidantza jartzen dela. Eta beraz guk esaten dugu, naiz eta ezin den derrigortu fidantza jartzea, fidantza jartzen denean, Jaurlaritzak derrigortu dezala hori berak gordetzea. Hori da esaten duguna gure lehen puntuan. Eta horretarako aldaketa normatibo beharrezkoak egin ditzala. Gure ustez aldatu beharko litzateke, etxebizitza legeko, 2015ko etxebizitza legeko 54. artikulua, eta ondoren hurrengo urtean 2016an egin zen dekretua artikulu hori garatzeko. Fidantzen eta kontratuen erregistroaren dekretua. Uste dugu bi aldaketa hoiekin eskatu litezkela jartzen diren fidantza guztiak Jaurlaritzak bere eskutan gordetzea. Eta horrekin, etorriko litzateke gure legez besteko proposamenaren bigarren puntua lehenaren ondoriozkoa dena. Eta da, evidentemente, behin datu horiek eskutan izan da, osatzea bere estadistikak. Osatzea emal estadistika, guztira erakusten etxebizitza osoen alokairua gehi gelakako alokairua, eta baita ere bakoitza bere aldetik bereizita. Uste dugu gaur esango zaigula, hau ezinezkoa dela, badala fenomeno bat ezin dana kontrolatu gaur egun dagoen legediarekin, entzungo dugu orain beste alderdiek esaten dutena, interes askoz entzungo dugu, baina guk argi daukaguna da Jaurlaritzak nolabait gelakako etxebizitzen alokairua ere kontrolatu behar duela gutxienez, eta datu onak izan behar dituela eta eman behar dituela ondoren politikak hartzeko. Ze bestela, zertaz fidatu beharko gara? Jarraitu beharko du sartzen idealistan, fotokasan eta arralako webatarietan. Fotokasa hartzen badugu, azken datuen arabera, EAE da, Espainiar Estatu osoan, 3. erkidego garestiena gelakako alokairuei dagokienez. Eta esaten du, bere azterlan baten arabera, batez bestekoa EAE osoan dela gela bat alokatzeagatik hilean 220 euro ordaindu behar izatea. Zuzenak dira datu horiek? Ez dakigu. Gustatuko litzaiguke Jaurlaritzak berak izatea datu horiek, berak bere baldintzen arabera konprobatu eta modu egoki batean ematea herritarrei ezagutzeko hobeto fenomeno hori. Bestela jarraituko dugu ikusten horrelako titularrak. El alquiler de una habitación se dispara hasta los 500 euros de media en Donostia. Hau da, duela hilabete terdikoa. Egia esan, hotzikara ematen duen titular bat da. Gela bakar batengatik ja, ordaindu behar izatea, kontuz, batez beste, Donostian. Zan edut, egongo dira auzo batzuk, zeinetan askoz gehiago ordaindu behar den. Baina batez beste, 500 euro ordaindu behar direla, esaten du edabide batek. Claro, gustatuko litzaiguke, Jaurlaritzak esatea, ez, oker zaudete. Prezioa batez bestekoa Donostian da beste hau. Baina guaintxe bertan, ez da euskago daturik hori ezeztatzeko. Beraz, espero dugu legebiltzar honek, baiezkoa bozkatzea proposamen honi, gutxienez, ezagutzeko ze gertatzen ari den gure autonomia erkidegoan, gelakako alokairuaren fenomenoaren inguruan, zeren esan bezala, alokairua maksimo historikoetan baldin badago, pentsatzekoa da, ez dut uste katastrofista denik, esatea, gelakako alokairuen fenomenoa gorantz egin dezakeen zerbait dela.